Iazki. Esan. Ezkizale amorratu nahi. Benetan? Badakizu hori, bueno, elkarrekin bazkaldu izan dugunen eta mamia eztiarekin eta nola hartzen duan. Bai, amorratua? Bai. Gustatzen zait pila bat, pentsa. Hasi naiz, erleak zaintzen neroni, etxean eztia ekoizteko, eta da sekulakoa, erleak zaintzen eta zenbat ikasten den. Eta? Ikasten da, seberako ikasi dut, askoz errazagoa dela erostea eztia. Bidale ditut, erle guztiak kanpora. Datozela gure lehiakidea, pasa barrura, mesedez. Hori bakarrik ikasi dut. Nahi agut erosi, Jokin Iraiz, Alaita Inara, Xanetu nahi. Gero badakizunen gaztaile, oie, Estize. Dinot, ja, gazta, Ez. etxeko gazta pentsamentuen, etxeko estia dagoela. Saltzen da binamon, Egia da. Ba, egin dezala beste batek etxean, ze hasi nintzen irean, Jokin Iraiz, probatu duzu sekula etxean eztia egitea? Ez. Gogorra, Bizan behar da. Bueno, Jokin, zuk erletxo batzu dituzu etxean, nola bait? Erletxoak? Bueno, umeak. Umeak bai, berri ez, umeak bai, iru. Iru? Iru, bai. Zwaif. Trai. Ados. Eta? Posik. Gustatzen Irurak neskak. Begira? Ze ondo. Mundu hobe bat behar dugu, Jokin. Ondo, iru neska. Horretarako nago ni. Bai, ondo dago. Horretarako inu, bai. So mendizalea zu? Bai. Eta joaten omen ziren, zurekin mendira. Bai. Ze orain ja... Gero eta gutxiago. Bai, eta? Zer gertatu da ba? Ez da, zer gertatu. Ez zaletasun batzuk? Ez, bai, genukan aterpea gorbean. Bai? Bai, bai. Familiak eta... Begira, erleak eta jartzeko ez da legutxarra? Ez tonotza, hor. Ja. Zenbat urte dituzte? 19, 16 eta 10. Begira? Guau! Bai, denetarik deko. Bai, eta? Aniztasuna? Ondo, girorik ez da falta etxean. Ez. Iraiz, zuk zaletasunak, bueno, xakea eta aipatu dugu, Jokinen Erasmus egonaldia ere bai, Bernan edo nola izan zen. Bai. Iraiz zu berriz? Ni Tamperen. Tamperen, Finlandian. Eta zer moduzkoa egonaldi hura? Ondo, oso ondo. Iluna, akaso? Iluna, bai. Sauna? Iluna eta argia, heldu ginenean egun osoa zen argia. Iluna eta saunak naztuta, Erne, Saunak, bai. Ez da hori, kasua? Segituan esan duzu, Iluna, saunak! Ez, saunak, Finlandia saunak. Bai, probatu zen dituen. Bai. Eta, bestela ze giroan? Ondo, oso ondo. Finlandiara apur bat ikasi? Oso gutxi. Bai, apur bat, baina oso gutxi. Zuke hizkuntzalaritza utzi duzu Jokin enkargu. Bai. Zu matematikak. Eta bertako ekin harremanak eta egiteko errez? Atzerrikoekin gehiago. Atzerrikoekin gehiago, bai. Erasmus partiak eta izaten da hortarako aukera ere. Zenbakiak diot, zuenak ondo gogoan dituzue? Zenbagarren saioa? Hau da, laugarren saioa. Eta dirutan? 950 euro. Berriketa, hau ez dut garrapatuko, Erletxoak lanean, segi ez dira egin da egin. Hau, bikote animo, sorte hon. Ala, izegin nara zen moduz? Bigarren eguna? Bai. Sailkatu aurrekoen, etorri, sailkatu finalik ez? Momentuz dirurik ez? Gaur bai. Bueno, alaitza ez dakinik intentzioa daukazuen karrera maitu baino lehen Erasmusik edo egiteko? Nik ez. Bidairik edo? Ez. Momentuz Gasteizen eta bizuen hor. Nor nahi dukan gora, Juan, gurein kapitalean dagoen. Bai. Zemat bizokide zarete? 3. 3? Zebek bizok eta beste bat? Bai. Nor da, hirugarna? Olatz, basaurikoa. Eta hemen ezagoela egongo da. zer moduz. Ondo. Etxetik begira niko da. Olatz begira, animatzen. Bueno, planak, esan dugu, dirutxue lortuta, bidaiak, esaten gabiltzarako lekuren bat olan alaitze behinara, gustatuko litzaizuken joatea. Gasteiz ez dena, Orduan ez dakit, Igual, bueno, nire ametzasen Egiptoa joatea, baina justo abenduan joan nintzen. Bai. Ze ondo? Eta orain ezaguat ametxik. Da orain ja. Bizitza izorratu didate. Ez dakit. Ainara hola lekuren bat? Ez dakit, oa indik ez, baina Perura junaet. Peru, mira. Oso ondo. Orduan, bueno. Eta honek ere baita Mexikora junai du, así que, bueno. Hori ez dut esan, abizten batean dezakegu. Ez esan hori, sekretu da. Balekuan abe bai, eta planak datozen bitartien, minuzako tartetxue aprobetxatuko dugu. Neskak, ongetarri, sortea? Eskerrik asko. Eta gurean, estreñako, txalo beroa, xamet eta donai, txalo bat. Hau ez du, egiten eta... Ongi etorri beroa izan dezaten. Zer moduzikote? Ondo. Nandi gatoz? Ni Bilabanatik, eta ni Zestutik. Ados?
Xanet. Bai. Akelarreko gitar jolea bezala. Hori bat zenekien? Gitarran, Xanet, izen polita da, Musikaria zara, Xanet? Ez. Bueno. Una, izu berriz, ez broma, Xanet, itzein ezagun. Topo egin duzu alegia klasean, ez da? Bai, aurten unibertsitateen fisio eta kafit. Bai. Fisio eta kafit? Bai. Hau, kafit da... IBEF. Bai. Gradu bikoitza. Bale. Nik kafit ikusitan dut gimnasioetan eta kirol moduko bat edo ez da hori? Bai. Baina ikasketek ere izena dute kafit. Bai. Kirolan zientzia. Eta arizarete pia batera egiten. Bai. Eta ze giro Gasteizen? Ez, hemen Donostin egin. Bale, barkatu. Eta ze giro Gasteizen bestela oro har... Oinik ez du Ja. Klasean ondo. Oso ondo. Egia da, kurrikuluma ere nahiko paretsua duzuela. Alegia bat bilagonatik, bestea zestotik, baina ikasketaz, gauza bera. Kirolean ere... Bai, bila futbolarik. Futbolariak, biak ere. Zer taldetan? Ni bilagonan. Ni zestuan, bai. Ondo. Diruarekin nahi dute bidaiatu, biek ere. Ondo, elkar ondo hartuta diot. Zeizan zen, klasera sartuta, elkarri begiratu. Ez, baina bi aste horaia bai, Bai, izan. Hori gauzak izaten diarin. Ja futbolian alkarren kontra jokauta ja biztaz ezagunak. Hori gertatu da? Bai. Aritu zarete elkarren kontra, Zematetan? Ja, 3-4 bat. Eta? Nork irabazi du? Beti guk. Batolak enduta bestetan guk. Beti, Batolak enduta. Eta bakoitza ze postutan aritzen da? Bilo erdin. Hortan ere, bai, Parez pare, bilok. Bueno, bi erdilari, mi luzen joko antolatzera gaur, ezta? Elkarrekin, indarrak batuta, zakuarekin, ze? Epatu duzu bidaiaren bat, edo baina nora? Bidai batu, balia hola, bilak. Hortan ere, biak norazko bera. Hori behar, esan du, gero erakin ber, Izer diogu nahi? Nahi berdin, bale. Kanpora juti egin nahi bale. Oso ondo. Bali bada, bali. Bai. Da Gasteiz bada alde sarrera, Gasteiz. Ere bai, eta txarra. Animo ikote. Entzun ondo. Miluzen, zakudan gaur. 35.000 euro. Bali. Hala, bali. Balira, hoteliko honenera gainera. Bai. Publiko honenarekin. Usurbil! Apazurek! Zerrek azerratzeadik! Jarrik asko! Zanetu nahi, azteko zeuek aukera egin. Zeuek, zerekin hasi nahi duzu, ikusi makusi fotokumeak edo tribuaren berbak? Ikusi makusi. Ikusi makusi zeuentzat. Jokin eta iraitz. Tribuaren berbak. Tribuaren berbak, pertsotan. Alaitz eta inara. Ondo? Jokin, iraitz, tribuaren berbak. Berbak astintzen, hasiko dugu gaur saioa. Eta badatoz, taula gertu da, denpora. Jokin, denetarikoa. Dandabela. Denetarikoa. Txarroa posoa. Denetarikoa. Tutilik klasekoa. Apur bat mozkortu. Txoromorrotu. Distraituta bere baitan. Atelamatoa. Denetarikoa. Tutuli klasekoa. Apur bat mozkortu. Txoromorotu. Distraituta bere baitan. Dandabela. Denetarikoa. Tutuli klasekoa. Apur bat mozkortu. Txoromorotu. Distraituta bere baitan. Bulunbaria. Denetarikoa. Tutuli klasekoa. Apur bat mozkortu. Txoromorotu. Distraituta bere baitan. Txarra posoa. Denetarikoa. Tutili klasekoa. Apur bat mozkortu. Txoromorotu. Distraituta bere baitan. Silibokata. Denetarikoa. Tutuli klasekoa. Apur bat mozkortu. Txoromorotu. Zuzunkorban. Hau, nire egin dela eta asko esaten zuen Kikeren emaztea guruzek. Ez da, zuzunkordan edo? Hori badenekien, berba hori. Ikote, hori falta izan zaigu. Halere, 2 punturekin, edo 2 erantzun zuzenekin, 20 puntu. Zuzunkordan. Alai, Zainara. Ziritatxo, zuzunkordan ez duzu harrapatuko sekula, Lanean, bai, batean eta bestean. Zenekin, museo batean ere aritzen, da. Benetan? Eta bertsolari museoan, edo? Aderazkanien match eingo bauten txirritagaz, Bueno. Bitartean, bertso bat, museotik. Hemen txegitak eta oinak, Alai, Zainara. Urte luzetan nabil. Lanean. Museo honen. Kuadroari. Pasatu dira zine. Sarrera. Eta hainbat. Einara? Kuadrori. Eta aurrekoak soinean. Beti. Itxura zerneta. Adi.
Aditu gisa dabiltza Eta... begiratzen. Pagadi. Bertso abstraktoa, nola bai? Bai, bertso eklektikoa. Eklektikoa. Ikusi egingo dugu? Bueno, bi, zer. Bai. Bape, pentsatzen duen, ja. Alaitza inara, 20 puntu. Estraiatu dugu, markagailua. No. Xanetu nahi, hogei, ia betzen dut. Ia betzen dut, apurtxu bet. A ver. Koloreak, adi. Morea, arrosa, beltza, marroia, gorria, laranja, berdea, urdina. Xaneta zita, morea. 6. Urdina, Zazpi. berdea, 7. beltza, 3. marroia, 4. arrosa, 2. gorria, 5. laranja, 6. morea, 1. urdina, 8. aupa. Osondo, Ondo, Xanet. Bueno, ondo biok, Dugu lehiakortasuna sustatuko euren artean. Orain ere nik ez. Puntu bigote. osondo. Ondo. Jokin iraitz, zer moduz? Ondo. Bueno, Zira gogorra, baina, bueno, zunzun kordati bueltan. Imite batzuk egiteko prest, ezta? hori, bai. Hartu lekua, mesedez, Alaitz eta Inara. Bezaldean, lehenbiziko ronda. Demora. Karratua, kuadroa, margolaria, Porteria. Ez. Lotu kontzeptuak, kuadroa, Ez da kuadroa, atea, atezaina, abeslaria, adibidez. estenatokia, Zer da? kuadroa, Ondo, bigarna. Tele... Jokin ondo ari zen. arraina, Bai? Vale. globo arraina, Ez. marrasoa, Ez? Zer da hori? akuariuma, Bueno. akuario txikia, akuarioa, Zer da hori? Txikia. Ez da akuariuma. akuario txikia, Akuarioa. Ez. Hirugarrena. txintxin, Bai. Vale. moskorrak berri, Txotxe. lagun, bi lagun, txintxin Bai. egiten, Bai. Bai. bi lagun Bai. edaten, Bilagun topa egiten. estenatokia, Eta? Zer da hori? markoa, gola, Ez. famatua, Vale. Ion. Posterra. Hartu lekuen. Darrainontzi bat. Akuariuma ez. Arrainontzi bat. Posterra. Txikia, etxean alegia bi arraitxo edo. Guba genituen, umetan, Bai. Kip eta kiup. Oso gitxi bizi di arraine berez. Bueno, gurean gutxi. Egia da, tripakora, zapatu Leku egiten. danatan gitxi. Zenbat bizi di ez arrainek? Zenbat denpora? Bizitxaropena diozu. Bai, bizitxaropena ez Ba, da. ez da handia. arrainen bizitxaropen duinen alde hemen biluzen, Hori ba. Zaintza erdigunera. Bat, hogeina Apuntua, puntu. Ondo, Alaitza Inara, zuek etxean, arraitxorik, maskotarik, bai, badituzu orain? bai, arrainak, Oh, akuarium batean, pentsatzen dugu. Bai? Wow. bueno, horrelakoa, Ah, bai, zenbat? igual zazpi, da batek ditu Zenbat urte? zazpi urte, Zazpi urte? Bai. Benetan? Nola du izena? Willy, Willy! Wow. Non dago Willy? Han Hori dago bai da Willy. londo zaintzie. Bai ba. da gero katua, Bueno, kontuz, kombinazio arriskutsa izan daiteke, Bai. katuak edeskuritzen badu. Dena dela hartu leguan, ez imintzioak eta... Elkarrizketa saioa batean. Bai, ondo. Bai. Interesgarria, Tira, zazpi urte materiala, arrainek, Bai. Demora. Begia, lentilla. Bai. Lentilla jarri. Bai, oso ondo. Josi. Bai. Jostuna. Bai, zer dori? Jertzia. Jertzia jostu. Ez. Ez, zer da? Kubo bat. Ez? Aria. Apala. Josteko makina. Oso ondo hori bai. Bizikleta eta argazkilaria. Txirrindularia eta argazkilaria. Metan. Txirrindulariak Da eta... zer da? Argazkilaria, argazkila eta zen. Elmugakoa Zer zer hori? da? Muga, o metan, o... Bai, da zer da hori? Zer da hori? Baina biak zaudete, Elmuga, meta, Eta? argazkilaria. Argazki elmugan zer da? Irakurri ondo? Podiumean. Ez?
Hor. Biak txirindularian. Eta? Argazkilaria. Argazki ateatzen. Ez? Bi txirindulari metara iristen. Bai, eta? Fotofinisha gara. Hartu lekua. Hauei, irakurri dute fotofinisha eta izango da amaieran ateratzen argazkitxo bat edo. Ez hor txemuan biak batera edo. Fotofinisha. Alere, ondo. Ariketa polita ikusi dugu, berroia puntu. Inintziak eta zer monzikote? A ver, saiatuko gara. Futbol zelaian egite dituzue normalean? Gutxi. Tartega bai, Errespetuz, eh? Bai. Horrela ez, eh? Hartu lekua. Jokin iraitz, jendea ez teko ere bago, den, jazki. Bai. Bai. Eta... Animo? Demora. Lehoia. Lehoia, artxa. Ez. Lehoia, pantera, Opa, Xanet. garrasi, animali bat. Bai. Lehoia, artxa, tigrea, pantera, leopardoa. Xanet bestera batera edo. Zer egiten du? Bai, hori bigarren. Prismatikoak. No. Buseatzailea. Ez. Payasoak. Bai. Payaso eta umea. Payasoa. Payasoa. Pasamanea zirkuan. Bai. Bai. Payaso eta umea, bai. Ialen Haupa, laukue. Xanet, animo. Eta bestea. Bai. Animaliak. Hor, Bai. Bai. Lagunketan. Lagunketan. Zer da? Eta... Artxa. Ez da hartza. Hostia, zartza, txakurra, bez. Ez? Bero? Txakurra. Otxoa. Bai, bale. Ulua falta. Ulua falta, Xanet. Bueno, ino du. Ondo polita, eh? Xanet, otxoa. Bai, nola egiten du? Ez duzu ikusi egin duen bosta diz, bai. Txano gorritxo ondo ikasita. Bai, Xanetek, eskerrak. ondo. Dana pasa ondo, 60 puntu. Ba. Eroglifiko batzuk, Jokin iraitz. Ondo? Bai. Erlojua ez du lortu. Ez. Xakean Aresko bat bezala. bidu. Edo aresko bat. Egin dezakezu iraitz. Asmautagoan? Venga, Sakatu, bai. Bai, venga. Kolpea. Jokin iraitz. Lehenengo eroglifikoa. Adi? Gipuzkoan dago. Astu. Zestoa. Sekula da! Txalo! Boa. Ze astoa, akenduta ze estoa. Oso ondo? Eroglifikoetako Magnus Carlsen dutara. Bai. Gai, benetan. Eta unai esaten, neu. Ondo? Ederto, Jokin iraitz, igarrena, denpora. Gaur, ez datorri. Maistra. Bai. Zean maiz. Zez, maiz bai. Tra. Rosaliak, trabat, maistra. Oso ondo? Xake eta mate, puntu! Oso ondo! Oso ondo! Ala izate indara. Erloju barik. Hau, sakatu. Ez dakit, baina... Eroglifikoa, zuena, lehenengoa. Neskak, denpora. Asteburu pasagoaz. Nueva... Ia? Zeiri da. Brasil. Iria. Iria. Nueva. Zer da? Berri, Janeiro. B bat ikusten dugu noradoa B hori. Rio Zaharrera. Berrio Zaharrera. Berriozar, Iruñetik gertu. Bai. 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 Kolpea hemen. Erogli egon da Rion. Zu ez, Bai. da bera bai. Zu bai? Ni ez, Bueno. da bera bai. Gu ere ez, orduan. Gu ez. ados. Bigarren Oso ona zen eroglifikoa. eroglifiko hau, eh? Ondo, denpora. Ez naiz, sekula egon. Orma... Bale? Itza, Horma ba erantzunaren zati. Orma... Non? Iztegia, orma... Bale? Ormantegi. Bai. Horma, hitza iztegian ikusten dugu. Horma iztegian, akenduta, horma iztegin. Osando, Zentzarete sekula? Ez. Bueno, zumala karregin museu dau. eta zubi bat oso polita, eta... Bai. Karaokea, eta... Berroita mar puntu, badago ez da broma, eh?
Karaokea. Ondo. Zer nahi? Eroglifikoek zer, zemen guztokuek? Inintzioko hon badagoen lekuen, Bai, ba. 8 bat dagoen lekuen, Janet. Izan 8 bat. Eroglifiko izegika, uluka, Janet. Lehenengo eroglifikoa denpara. Mugikorrera deskargatu dut, ze talde da? Zetaldeik. Zakigu. Behien, B, bai, bada erantzunen zati. Apa, ez. B bada erantzunen zati. Ba. Mugikorrera deskargatu dut, B. YouTube. YouTube, Ubi, taldea. Irlandoko talde ezaguna. YouTube, B, YouTube. Still haven't found. Puntu batzuk. Ea bila zeitun. Bai. Konbentzitu nauzu... Bai, bono... Bai, listo. Xanetu nahi, bigarrena denpara. Autoa hartu eta ziztu bizian. Tu. Atu. Bale, Tu. venga, Tukabia. ze ikusten da? Tu kabia. Ez. Kabia bestera batera. Tu adarra. Tu... Ordena beste bat. Nahi? Kabiatu. Bai. Abiatu. Bai. Ah, Bai. Kabia edo abia, abian, tu. Ikusten dugu, eneken duta abiatu. Vale. oso ondo nahi. Xanet ere bai, joder. Berroita gar puntu. Ondo. Ni nintzeko eskuaren deia. Bueno, publikoa etxera. Maitasunarekin. Bai, mesedez? Aurrera. Tiro. Adarrori Euskal Etnologiako Museokoa da, kontuz. Adar hori Euskara balitz, ez gaude ederki. Egia esan, jokin iraitz. Salba ezaguna agerra eta komodina. Guztiak akabatu nahi dituzte. Iopa. Izen hauetatik zein ez da surf taula mota batena. Flyboard, Malibu, longboard, shortboard. Hain zuina izurtik. Flyboard. Flyboard. Nik egin dut bodyboard. Bai, Bai, errazagoa da, eta hori ere gaizki, baina. bokala? Ah, Guk egin bitu benetan, eneko zarautzen etorri ziren, zarautzeko bikote bat, miluzera. Azero? Ez. Eta batzuk ziren, Zauztarrak. egon ziren aurreko miluzenera, veterano da, surfeko irakasli ezala. Etorri Da ikastera. zuen ginen, miluzeko lantaldetik, danok, da berak inoskun emon, bai? klase bat surfeko eneko. Akik ez, zer Kike ez. Justo Hori Kike ikusi nahi ez. dute. Jokin iraitz aurrera, mesedez. Entzun. Oh. Zea bestia hau, Nola du izena? Robbie Williamsen. Angels. Angels. Oso ondo. Bokala? Oh, Horrela? Nola du izena Ipar Koreako buruzagiak Kim Jong-un, Kim Jong-il, Kim Jong-su. Kim Jong-un. Buruzagia, bueno. Anik Twitterren jarraitzen nuen. Berak ez aizala jarraitu. Bera ez, bere feika. Bai, bazegoen bat egia da. Eta oso Bai. bargarria, bai. Bera bai. Bokala? Guztiak akabatu nahi dituzte, aurrera? Pozen ba. Bai. Una, zeiz ezkutatu dugu Iñaki Izmendiren kantu honetan. Ona benetan, Gazte-gaztetatik badoa gure neska baten antzera dena zuriz jantzita. Princesa, Lekaime, Ama Virgin, Erregin. Ama berrien. Printzesa. Erregin. Baten antzera dena zuriz jantzita. Bokala, sanetu nahi?
I? Eta? Askatzen saiatuko gara. Bota. Ahotik bake hitzak, ekintza bortitzak. Zutabeak, Bai! oso ondo. Komodina! Bigarren eskua, ia beste komodin bat banatzen dugun, alaitzainara abantaila zegoena ustez, honela dio bigarren eskuak. Ahoan sartu orduko, joan zaio gustua. Mendiren tontorretatik atera dut argazkia. Aizkorri, Anboto, Gorbeia Txindoki. Txindoki. Errebotea? Gorbeia. Errebotea? Bai? Aizkorri. Anboto. Bokalik ez, eta aurrera alaitzainara entzun. Ez dezatela esan maiteen nintzenik, ez dezatela esan maiteen nintzenik, ez dezatela esan maiteen nintzenik, ez dezatela esan maiteen nintzenik. Izaro kantuan, pelikula batetik atera dugun kantua, ze filmetako soinu bandan agertzen da entzun dugun Izaroren kantua, Nora La Rosa, Kea Sormenaren bide eskutuak. La Rosa. Errebotea? Sormenaren bide ezkutuak. Beste errebote bat. Nora. Oso ondo. Bokala? A. Eskatu nahi duzue? Ez. Alaitzainara. Zenbat urte daramatzen misioan herri txiki inferno handi saioak, hau bazuek, 6, 8, 10, 12. 12. Errebotea? 10. Oso ondo. Bizitatzeko falta zaie infernua. Benetan? Bokala? Zatela bizitatu, Ondo bigote? Alaitzainara? Norekin batera besten du kantu honetan Eros Ramazzotik? Tina Turner. Tina Turner. Ber, besti kaso oso zail. Bokala? Eta? Azken erronda? Adidanok? Ze ospetsu bilakatu digu adimentxuk mariachi batean. Itxaso Martin, Nadia Erostarbe, Alaia Martin, Nerea Mazo. Bai? Alaia Martin. Alaia Martin! Ze guapa! Beti. Ze guapa bigoti, Bai, Bokala? I. Ahoan, sartu orduko joan zaio gustua. Egin beharko genuke saiakera. Hala, itzainara, komodina jokoan. Ez da bezer galtzeko. 5 minutuko gozamena. Está bien. Zapore hori. Ba... 5 minutuko gozamena txikle zapore iraupena. Bueno, ez dugu ganatu, bigarren komodina. Ja, beste komodin bat ere daztatzen dugun. A ber. Zazpiak eta argia. Nola zuen izena Tarzanen filmetako txinpantzeak. Boy, Tommy, Cheetah, Remy. Tommy. Tommy? Txita. Angaua, txita, angaua. Ia da. Angaua, txita, angaua. Superfana nintzen Tarzanena. Angaua esaten zion? Edo abizena zion? Angaua. Angaua, txita. Bokala. Ondari gara, Txanetu naiz. Noren bertxioa sortu digu adimentxuk. Udako sasoiak usta, larrean ederi usta, nire bulara zu lastazik, sinalduriko mazuzta. Guau. Kantatzerra da, Eskorri, Kepa Junkera, Korrontzi Urtz. Kepa Junkera. Eskorri. Ostatuko. Larrean ederirusta, nire bular
Ibarra zulaztan ezik, ximenduriko mazuzta. Zerra. Bokala? Ere, bertxinu guztaz, eta dimentsuna. Bai, traperoa. Ez da horik. Pista da, bai. Ze ospetsu bilakatu du adimentsuk kartel bateko alegian nagusi Jon Olivares, Beñat Rodrigo, Jokin Pinatxo, Telmo Idigoraz. Telmo Idigoraz. Jokin Pinatxo. Bai. Bokala? Nahiko lan ez da? Xanetu nahi? Entzun. Yo quiero ser torero, torero, yo quiero ser torero, mucho dinero para gastarlo como yo quiero. Ezinbesteko hau ere, Wow. Nola du izena entzun dugun taldeak? The Uskers, Korroskada, Burp, Porrot. The Uskers. The Uskers! Korroskada. Ondo. Bokala? Bata, Zazpiak eta argia. Bai? Ez? Xanet eta unai, azken erronda. Nola deitzen zioten Jose Manuel Ibarrazpiazu boxeolariari. Bai? Urtain. Aukerarik ere zuen behar da. Errikide? Bai, errikide. Bueno. Bai. Ez bizikide, baina... Ez. Bokala? Azken aukera. Bai? Zazpiak eta argia. Xanetu nahi? Ota. Eguna luzatzearekin edeltasunaren agertzea. Edeltasuna. Edertasuna esan da bestera batera, ez da? Epel, izango da. Ai. Komodinik ez, markagailuak adidanok. 380 puntu. Jokin eta Iraiz, 180 puntu Alaitzak eta Inarak. 310 eta komodina, Xanetek eta nahi. Zein da zuzena? Adi guztiok, aukerak, talde guztientzat, ez geratu errondatik kanpo. Jokin Iraitz zeuek hasita lehenengo errondan jakin nahi duguna da, Eurovision irabazi duten kantak dira. Congratulations, Euphoria, Nel Blue, Dipinto Deep Blue, Estefania, Diva, Waterloo, Abanibi, Slow Mo, The Code, Hard Rock, Aleluya, Amar, Pelos Dois. Euforia. Euphoria, 2012an. Lorraine. Abanibi. Abanibi, abonebe. 78an. Xanetu nahi? Diva. Hori da? Laroita mezortzikoa. Dana International, abeslaria. Waterloo. Waterloo. Abak. Bai. Jalaitza Inara? Nel Blue, Dipinto Di Blue. Uda. Volare. Kantu ezaguna, baina ez zuen garaipenik lortu. Xanetu nahi? Amar Pelos Dois. Amar Pelos Dois. Salvador Sobral, oso ona. Eze ona. Buah. Abestu tipoak. Jokin Irai. Hard Rock, Aleluya. Lordi, talde finlandiarra. Xanetu nahi? Congratulations. Congratulations. Bigarren geratu zan. Jokin Iraitz. The Code. Iazko garailea. Eta Estefania. Bai. Slow Mo, no, ez talako. Ez. Izan. Ondo! Ondo! Hala, itzainara, bigarren erronda, ez hasiko zarete. Aizemotak adierazteko hitzak dira. Aizekirria, aize erauntxia, gura, urakana, tornadoa, enbata, aizaroa, alizioak, aize arrosa, aize errea, aize gorria. Urakana.
Txanetu nahi. Enbata. Itxasotik datorrena. Alizioak. Haize iraunkorrak. Tornadoa. Indar handikoak hauek. Txanetu nahi. Haize erauntxia. Haize eraso gogorra alegia. Haize gorria. Hotzotza den haizea, bai. Alaitza Inara. Haize kirria. Lehun eta txegina. Haize kirritxu, Txanetu nahi. Komodina. Komoinaren haizea. Bai. Bai, anaz pixka bat hartzeko. Ondo. Haize errea, bero ona. Txanetu nahi. Zeu ikasteko zarete, hirugarren errondan. Eski estazioak dira. Hori da, jakin nahi duguna. Bakeira beret, Astun, Zeanuri, Zerler, Guret, Koteret, Bizkarret, San Lori, Moriz Herzog, Xamoni, Cortina d'Ampezzo. Bakeira beret. Astun. Alaitz, Ainara? Bizkarete. Hau asmazu da. Txanetu nahi? Ah, bai. Ha? Koteret? Entzuten besito, Pirinetan ezaguna gure, bai. Jokin Iraitz? Guret. Lehenengo zemen eskiatu nuen. Abai, Txanetu nahi? Cortina d'Ampezzo. Dolomitetan. Zederra, lekue. Bo. Jokin Iraitz? San Lari. Pirineotan. Txanetu nahi? Chamonix. Xamoni. Frantzian. Errematatu. Zerler. Bai, Benazken akaso? Oso Hau da, hau! Euna berroita mar, puntu gehiago markagailura. Markagailuak 680 puntu. Bilbo Sopelan, Bilbo Donosti 180, Villa Bonazestoa 960. Alaitz eta Inara. Alegin du gara ba. Bai. Baina? Ez da izan. Ez izan. Alere ze irribarre txalo eroan merezi irribarre horrek. Horrek esan nahi baitu. Bueno, finalik ez dugu jokatu. Dirurik ere ez zara magu etxera. Ez. Baina gustora aritu zarete edo? Bai. Bueno. Ze gustatu zaizu Alaitz gehien hemen? Ba... Lehenengo panela, hori ikusi makusi. Ah, bai? Bai. Ba, aurrerantzean pisuan egin dezakezu hori? Bai, egite gogoa. Bidaliko ditugu taulak etxera eta... Bidali. Ainara? Bueno, bertsoana, osea, ondo pasatu ez, baina Bueno. gero ez da ondatea, baina... Ondo pasatzea ere garrantzitsua gaita miluzen, Bikote. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Final erditan dira, Jokin eta Iraitz. Taula osatu ditugun, Bai. Ondo? Erne, Xanet eta unai badatoz eta? Somos Bikote? Gustoa. Indarrak batuta. Zelaian arerio izan diren arren. Hor talde berean. Eta ondo, ez da? Bai. Apuntiek zeinek zeineri pasaten txos. Inorrek. Hortikan beste batzu daude. Ondo. Eskerrak. Eskerrak eman nahi izkiezue? Bai. Hemen ikusten ari badira eta jende horri mezuren bat edo. Gure taldeko hiri asko bialtzi guela, Peru eta Peio bat ez, bio hiri. Ondo. Peru eta Animo, Peio. Talde lanak, gu Peru eta Peiorekin. Orain talde lanean sokatira. Bai. Puntu gutxia horrekin zoiz elkatuta. Erantzuten lehenak adoz. Bai. Hartu baleku eta guazen sokatirara. Denbora. Ze santuren eguna ospatzen da azaroaren batean. Hil guztien... Santu guztiena. Santu guztiena, ondo bai. Zein da borrokarako teknika eta defentsa kombinatzen dituen antzinako artearen izena? Paso. Arte martziala, norena zen René Zellwegerrek antzeztu zuen film famatuko egunerokoa. Bridget Jones. Oso ondo. Zein euskal hiriburutako auzoa da Buztintxuri? Donostia. Iruñea. Zein koloretakoa da Urdaibai Arraun Elkartekoen kamiseta? Morea. Urdina da. Zein lurraldetan dago Arantzazu herria? Gipuzkoa. Bizkaian herria. Zenbat botila sartzen dira plastikozko sagardo kaxa arrunt batean? 6. 12. Zein urtetan lortu zuen jatorri babestua izendapena Euskal Txerriak?
2002. 2016, Euskal Herriko zer lurratetan dago Bidaxuneko gaztelua. Bilbon. Nafarroa berean dago, zein herrialdeetakoa da, Txedar gazta. Italia. Ingalaterra! Sokatiran, bueno, Kosta da. joan zaigu. Horrek esan nahi du, entrenatu beharko zariela, Bai, sokatiran apurtxu bet, baina ze programon eginda, xaretu nahi. Bai, Helburuak behintzat beteta. Bai. Lehenengo egunekuek, etorri, zelkatu. Urrengorako apunteak eskatu Pelota, Peru. Peruri. Etorri, gueltan. Plazer bat, Bai, gote. Jokin eta Iraitz. Eta zuen eguneroko errutina. Bai, ez da? Bai. Sailkatu, finalera, laugarren ez, Bai. Lau, sardina bakalau. Bai. Edo alemanieraz, vier, sardina kabeljau. Kabeljau. Ez da broma, Entzun, a ver. Mira, 4 Sardinenkabeljau. Zer da hori? Bai, ondo. Sardina kabeljau? Sardina bakalau, eta zer da, arrai mota? Ez, Hibrido bat? badia bitz. Batera, Sardinen sardinen eta kabeljau. Da kanta bat. Bier, sardinen, ez du, bueno. Minuzen, zakua, jokoan, hogeita amabos Sardinen kabeljau. Lana. Usurbil, apazuek! Bat makailo galtzen egongo da. Zorioneko Edo sardinen. Dietako bat. Gurekin bat egiteko momentua. Jokin eta Iraitz. Bai. Ibiltzen zarete eskursinuek egiten, ikasliekin eta? Bai. Eskotan. Holan, nora lekuren bat holan ederra kulturala gustatu zaizuena? Hainbat museetara joaten gara. Museoak. Bai. Ni Erromara ikasita bedaian iaz eta aurten berriro. Ondo? Hori da jatorra zarela, Iraitz. Bai. Nahi dutela zurekin egon. Eskolatik edo... Hauetako batera joan naiz ni. Bai, ni be bai. Gero be bai. Nagusiagotan. Jokin Iraitz. Labar artea, leizetan, kobazuloetan egiten dire marrazkiak. Labar artea duten leize edo kobazuloak dira, hau da, paretetan pinturak edo grabatuak dituztenak. Hori da gaurko galdera, denbora. Ekain, bai edo ez? Izturitzen. Mendukilo. Altxerri. Benta la perra. Arrikrutz. Herberua. Leze txiki. Postalagua. Altamira. Santi Mamine. Egia eskatu egingo dugu? Hiru akats bakarrik. Labar artea duten leize edo kobazuloak dira. Paretetan pinturak edo grabatuak dituztenak. Bost akats? Biak aldatu. Beste bat da. Herberua. Hiru akats. Eta beste Eta jortzen gorutxea bi, zure ustez noren bi. Venga. Bat? Ziur? Ez bi? Eta beste bat egon bada. Oso bat zate babien ez da. Ez. Bai, bada. Hori ondo da, konfijo. Venga, rikurutzu. Denbora, Jokin Iraitz. Urrezko galdera. Ondo begiratu, zerrendari. Karrantzan daude bi, denbora.
Zemoz? Bai, no. Ekain, baiezko eremuan. Zaldien margo ospetsua ditu. Alboan dagoen ekain berri erreplikan ikus daitezkenak. Oso bisitatua dago. Zer erra, Altamira. 1879an aurkitutako margoak, labar artearen lehen adierazpen identifikatuak dira. Kantabrian, Santillana del Marren beste guztiak euskaldunak direlako. Santi Mamine. Baiezko eremuan. Goi paleolitoko margoak, baititu. Ederra. Leze txiki ezezko eremuan. Bertan topatu dira Euskal Herriko giza aztarnarik zaharrenak, baina labar arterik ez du. Harri Cruz. Ezezko eremuan geratu da? Zuzena da? Ez du margorik ez, leize karstikoak, baina lehoi baten ezurdura oso bat aurkitu zuten bertan behira. Bestelako temperatura, eta bestelako animalia batzuk duen ziren. Mira. Animalia handizek eta lehoiek eta. Mendukilo. Ez. Zuzena da? Ez du margorik, ez? Erentzugeran gotorlekua bai ordea. Altxerri. Bai? Bai, UNESCO gizateraren ondare ere izendatu zuen. Aian. Isturitze. Hemen egon haini. Bai? Labar, pinturak eta 30.000 urtetik gorako adina duen flauta ospetsua ere. Zederra. Izuritzeko txirula. Zederra, Bertan musika eta aurkitu. gizakia. Postalagua, ze leku ederra. Ezezko eremuan, zuzena da? Oso ondo. Ez du, labar arterik, baina ospetsua da oso munduko estalaktita eszentrikoen multzorik handiena. Leku zoragarria da, Bai. Herberua. Ezezko eremuan, zuzena da? Margolan algitu bai eta benta laperrak ere, bigarren honetan bisonte eta hartz baten lagar pintura ikus daitezke. Bikain, Jokin, iraitz, bi akatxera, geratu gara 450 euro eskuratuta. Durrezko galdera asmatu eta 1.000 euro eskuratzen baitugu? Hobeto. Jokin, etxeko danakaz Austriara bai, baina kobazuloren bat ikusten bai, Bai, Posalaguan egon gara, bai. Posalaguan ederra, Bai. Bizita ederra Bestea egiteko. entzun dut, ez dakit non dagoen esan, Karrantzan daude bi galdetu dugu. Eta zer diozu, Jokin? Posalaguari ez? Bai. Bai. Zantza barik. Euskal Herriko dantzari eguna urten bertan egin genuen. Oda, publizitatea. Zuri beltza eta... Bai, hori da, bai. Albuen sekulako Bai. plaza bat. Bai. 1.000 euro jokoan, Jokin eta iraitz. Karrantzan daude bi. Postalagua benta la perra. 1.000 euro. Bai? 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 Jokin eta iraitz! Ondo merezitako saria! Denera, ia 2.000 euro, 1.950 pilatuta. Segi minutoko aituluan bila. Merezi duzeta. Zorioneko eku, minutu izatierren. Txirula nagusi, eskerrik asko, zuek, gabon!